Etxegura bidien gauz. Lehenengo frogatu ingot Inigogaz zurekin batera. Da gero estokin horruk ingo dugu froga, eta gero 11:00 ostabe nik dekot froga Loretxoa bestutekoa. Hori, bueno, hori eta gero arratsaldien ostabe, baina Etxegura gorra. Hortik joaten ari naz, baina ez dakit nondik dan, aquí, ez dakit zein dan. Urduri. No, hombre, no. Entre Mazaretes, bolsa de la. Vale. Sería la misma copa suave. Kaixo, welcome gura bere bidaneko lehenengo Etxegure. Terri. No estaba previsto. En 6 minutos empezamos el ensayo. Kaixo, entxe bai, entxegu orokorra. Guazea. Peken joteak dekon deusenik onena, hau da. ETS-ko Inigo Etxezarreta. Gaur lehenengo kontzertue. Bidiez aurton, gaur bariku lehenengoa da bizar, bigarren. Oase, jatxetik makile eta torren naso baina da. Hemen ja lasai datuko. Oase. ¿Es la teva primera vegada com a maquillador? Yes. Molt bé, ho fas molt bé, eh? Kaixo, zelan.
Let's go. Guazen. Bigarren kontzertue, azkena, banoa jantzen, baina kontzertu guztu eta zehaztan. Eketik eta etorren azia makina dute, digitot, eta hori, azken gaua. Penien motistean da, amaitxun bagalako ja. Nik hau emore ban, astero edo, hostien behin, baina urtien behin da bakarako. Bila besti falte diren, guri izeteko. ¡Una